luhuso armagabetze saioaren inguruko auzian eguneratzea dago. Atzo bakea bidean taldeak jakinarazi zuenaren arabera, Frantziako justiziak arriskutsutzat jo ez duen material oro bueltatu diote Jan Noel Etxeberri Txetx ekintzaileari. Etxeberrik, Beatriz Molearan kazetariarekin batera, arma eta lehergailuak garraiatu izana onartu zuen, etaren armagabetzea ahalbidetzearen bidean. Eguerdion, Iruñeko udalgobernuko ordezkariak, EH Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin taldeetakoak, Alderdi Sozialistako kideekin elkartu dira gaur, 2025erako gastuaren hasierako aurreikuspenak eztabaidatzeko asmoz. 272 eta 279 milioi euro bitarteko aurrekontuak izatea espero da. Eta suposatu dezakezue, momentu honetan, aurrekontuei buruz espero dezakeguna noski da izango direla aurrekontu sozialak, nun zerbitzu publikoek protagonismo handia izango duten, eta noski baita ere ahaztu gabe auzo plana eta hiriko proiektu handiak ezagutzen dituzuen hiriko proiektu handiak. Beraz, hori da markoa eta marko horretan jokatzen hasi behar da. Bi gizon atxilotu dituzte Tolosan eta Gasteizen azken orduetan indarkeria matxistarekin loturiko akusazioengatik. Lehenari, 18 urteko gizonezkoari, hainbat emakumeri sexu erasoa egin izana egotzi diote, Arabako hiriburuan atzemandakoari berriz, bere bikotekidea erasotu izana. Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. Frantziako justiziak, Jan Noel Etxeberri Txetxi, luhuso auziaren harira txikitako materiala, arriskutsutzat edo kaltegarritzat jotzen diren armak, munizioak, arma elementuak, aparatuak eta substantzia leherkorrak salbu bueltatu zizkion pasaden urriaren 4an. Halaxe jakinarazi zuten atzo, bakea bidean taldeak eta bakegileek. Azaldu zutenaren arabera, bueltaturiko materiala, 77 zigilatu, Euskal Gatazkaren memoria eta historiaren arloan lan egiten duen erakunderen baten esku utziko dute. 2024ko maiatzaren 16an luhusoko armagabetze saioari buruz bere erabakia eman zuen Auzitegi Korrekzionaleko 16. ganbarak Parisen. Julik erruduntzat jo zituen Beatriz Molearan kazetaria eta Jan Noel Txetx Etxeberri ekintzailea. Auziaren denboran aipaturiko bi herritar horiek onartu zuten etaren armagabetzea ahalbidetzeko bidean arma eta lehergailuak atxiki eta garraiatu zituztela. Auzitegiak ez zien zigorrik eman ez da fitxategian haien izenak emateko deliberorik hartu ere. 2024ko irailaren 10ean, bi bakegileen defentsak epaiaren idatzizko erabakia jaso zuen. Delibero horretan 2016ko abenduaren 16an zigilaturiko materiala itzultzea agintzen zuen auzitegiak. Zehazki, epaileak arriskutsutzat edo kaltegarritzat jotzen diren armak, munizioak, arma elementuak, aparailuak eta sustantzia leherkorrak salbu, auzipetuen esku ustea agindu zuen. Gauza korrela gaur plazaraturiko ohar baten bidez bake bideak eta bakegileek jakitera eman dutenez, armak salbu beste 77 zigilatu itzuli dizkiote Etxeberriri urriaren 4an. Material horren parte bat Pariseko auzitegian bertan eta beste parte bat Parisko prefekturan. Iruñeko udalgobernuko ordezkariak Alderdi Sozialistarekin elkartu dira gaur 2025ko aurrekontuen inguruan akordio batera iristeko asmoz. Informazio gehiago dauka Irune Rejanok. Gobernu taldea osatzen duten hiru alderdietako ordezkariak EH Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin Iruñeko udaleko sozialista taldearekin bildu dira ostegun honetan 2025ko udal aurrekontuetarako balizko akordio bati begira. Lehen hitzordu honetan datorren ekitaldirako udalaren gastuaren hasierako aurreikuspena jarri da mahai gainean 272 eta 279 milioi euro arteko tartean. Alderdiek aipatu dutenez, bilera sintonia eta giro honean eman da, eta aurreikusten dutenez, historiako aurrekontu handienak izanen dira. Bueno, lehenengo pare bate kontsiderazio, prozesu baten hasieran gaude, oraindik gauza asko daude hitz egiteko,
batetik, eta gero bestetik ere, negoziazio baten hasieran baldin bagaude, zuhurtziaz jokatu behar dugu baita ere momentu hauetan, ez? Nik esango nuke batez ere oso giro ona dagoela, disposizioa oso ona, noski asko falta dela, gauza asko eta geltoki askotatik pasa behar dugu oraindik eta bidea jorratzeko, baina bai ikusten dela, hori ez, komunean badagoela borondate bat aurrera ateratzeko, eta beraz, ni oso baiezkor nago. Aurrekontuei buruz, oraindik oso azalean gaude, baina badakizue, lan batzuk baditugula egina, hain zuzen ere, bi agiri edo bi printzipio, bata da, noski, gobernua martxan jartzeko egintzen eta sinatu zen gobernu akordioa, eta horrek markatzen du asko, eta baita ere PSN-erekin kanpoko babesa izateko egin ditugun elkarrizketak eta bar. Gaur arratsaldean elkartuko da Maria Txibite, Nafarroako presidentea, Pedro Sánchez Espainiako presidentearekin. Bilera Moncloa Jauregian Madrilen gauzatuko da arratsaldeko 4etan, eta bertan Nafarroako azpiegiturak edota finantzazioa jorratuko dituzte besteak beste. Ertzainek kamerak eramango dituzte soinean datorren azarotik aurrera. Halaxe jakinarazi zuen atzo Bigen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak Egunon Euskadi saioan egin zioten elkarrizketan. Kamerek grabatutako irudiak kudeatzeko azpiegitura prest dagoela adierazi zuen Zupiriak eta baliabide honekin gardentasuna areagotzea espero duela. Indarkeria matxistarekin lotutako 2 atxiloketa gauzatu dira azken orduotan Euskal Autonomia Erkidegoan. 18 urteko gizon bat atxilotu dute batetik Tolosan, hainbat emakumeri sexu erasoak egina egotzita. Gasteizen bestalde, gizon bat atzeman dute, bere bikotekideari eraso egin izanagatik. Atzo goizean eman zioten hasiera ofiziala Bilbon Euskal Autonomia Erkidegoko urte judizialari. Ekitaldian izan ziren Iñaki Subijana EAEko auzitegi nagusiko presidentea eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria besteak beste. Kurso honetako erronka nagusietako bat, epaiketetan euskararen presentzia nabarmen areagotzea. Demokraziaren berrikuntzarako jardunaldiak gauzatzen dabil Arantzazulab Oñatin. Bertan izan da Udane Arbeo. Arantzazulabek demokraziaren berrikuntza jardunaldiak antolatu ditu Bilbon hasi ziren eta ostegun eta ostiral honetan Arantzazun dabiltza. Lehen edizioa da honakoa berrikuntza eta diseinua demokrazia indartzeko erronka konplexuen egungo testuinguruan lelopean. Askotariko adituen eskutik helburua da demokraziaren berrikuntzaren esparruko oherak ezagutzea eta eraldaketarako inspirazioa jasotzea, gogo eta partekaturako espazio bat sortzea eta eztabaida hauek Arantzazulab lanarekin lotzea. Hain justu Arantzazulab demokraziaren berrikuntzarako laborategia da.
Demokraziaren berrikuntza jardunaldien lehen edizioa antolatu dugu aurten, urriaren 9-tik 11-ra, lehenengoko saioa, jardunaldiak atzo izan ziren Bilbon, eta ondorengo bi egunak Arantzazun izango dira, eta askotariko adituen eskutik garatuko diren egunak izango dira, nazioarteko hainbat herrialdetatik etorri diren adituak, baita bertako adituak, eta demokrazian sakontzen hemen Euskal Herrian ari diren askotariko eragileak. Helburu ezberdinekin planteatzen ditugu, batetik gaia eztabaida publikoan jarri nahi dugu, uste dugu importantea dela bizi dugun garaiotan, demokraziaren krisiaren garaiotan, eta hainbat jarrera autoritario eta herritarren ezinegon eta ikusten ari garenean gaia agendan jartzea eta eztabaida publikora eramatea. Baita ere nazioarteko inspirazioa jaso nahi dugu, zeko interesgarriak ari direlako gertatzen nazioartean, hain zuzen ere kezka berari erantzuteko. Arantzazulaben lanarekin ere lotu nahi dugu, hau jartzeko Arantzazulaben lanak izarteratzeko eta guk egiten ditugun eztabaida horietan kokatzeko Arantzazulabetik egiten ari garen lana eta bestalde gogo eta partekaturako espazioa sortu nahi izan. Atzo aurkeztu genuen Zarautzen 11 telebistako zuzendari nagusia. Ainhoa Jauregik hartuko dio lekuko Iñaki Uriari eta Hernaniarra izango da medio honen buru hemendik aurrera. Ainhoa Jauregi 11 telebistako zuzendari berria da. Ilusio hartu du Iñaki Uriaren lekukoa. Erantzunkizun eta ilusio handiakin hartzen dugu erronka hau egia esan. Aurrerantzean 11 telebistak zuzendaritza lantalde gazte berri eraldatzea izango du. Ainhoa Jauregirekin batera Maili Motxales digitalizazio arduraduna eta Onintza Lustiza finantza arduraduna egongo dira lehen lerroan. Zuzendaritza berriak garai berriekin batera egokituko den hedabide bat gidatuko du. Erronka nagusia izango da, beti bezala 11aren balioak mantendu nahi ditugu, alegia euskararen normalizazioan eragin, gure kultura eta identitatea babestu eta horretarako belaunaldi berriekin konektatzea tokatzen zaigu, behaiek dialako etorkizuna. Baina, hau dena betiko komunitatea osatzen duten belaunaldi guztiak aintzat hartuta. Eremu digitalaren gorakadari helduz, baina telebistako kontsumoa zahaztu gabe ekoitz eta sortuko diren edukiak plataforma berrietara zuzenduko dira. Horrela gaztei aktualitatea eta entretenimentua euskaraz kontsumitu alizateko tresnak eskainiko zaizkie. Badakigu kontsumo ohiturak eta eskaintza izugarri handia daukagula eta erronka ez dela erresa izango, baina ingo dugu. Iñaki Uriak ibilbide luzea izan du. 2006an 11 telebista sortu zenetik bere izan da zuzendari nagusia. Gaztea zenetik bere bizi oso euskalgintzari eskaini dio. Neri tokatu zait argian kazetari biltzea, argia kudeatzea, egunkarian zuzendari izatea, gero egunkaria kudeatzea. Esango nuke 11 izan dela erronkarik zailena niretzat eta neurri handi batean gogorrena. Gauza askorengatik, seguramente telebista dalako, telebista pixuago dalako, garaiak aldatu dialako, kazetariak aldatu dialako, telebista egiteko moduak eta ikusteko moduak aldatu dialako, negozio eredua erori dalako, orduan alde guztietatik oso gogorra izan da. Uriak etapa bat itxi eta 11ari onena opa diola esan digu. Opa dio alik eta etorkizunik onena. Bai 11 telebista bezala, bai ikusentzunezko bezala, sareetan eta gaztentzat eta gauzak egiten. Eta baita ere, enpresa bezala dauzkan sozioekin euskal komunikazio esparrua osatzeko beharko lukeen elkarlana egiten eta eragiten. Zuzendaritza aldaketa 11 telebistaren eta garai berri baten mugarri izango da. Buru osasunaren nazioarteko eguna da gaur. Gizartean geroz eta ardura eta elkarrizketa zabalagoa sortzen duen gaia da. Aste honetan, UNICEFek osasun mentalaren inguruko azterlana kaleratu zuen eta hainbat datu azpimarragarri islatu zituen. Adibidez, 10 nerabetik 4 buruko osasun arazo bat izan dute edo izan dutela uste dute azken urtean.
3 urte eztabaidan aritu ostean, ostegun honetan, alboko esklerosia amiotrofikoaren inguruko legea onartuko du itxuraz Madrilgo Kongresuak. Taldeek eginiko zuzenketak eztabaidatu eta baiezko ematea helburu ikusten da. Hego Euskal Herrian antzemango den araudi honi esker, gaixoen zaintza hobetzea eta AEAren inguruko ikerkuntza sustatzea espero da. Gaurko bozketaren ostean, legea senatura pasako da eta ezezkoa edo aldaketak jaso ezean indarrean jarriko da. Urte amaitu baino lehen martxan izatea espero da. ELA sindikatuak elkarretaratzea egin du gaur goizean, Funesen hildako langilea gogorarazi eta gertakaria salatzeko asmoz. Bertan izan da Irune Rejano. ELA sindikatua Nafarroako gobernuaren egoitzan bildu da astelenean izandako azken lan heriotza salatzeko. ELAk bildutako datuen arabera 29 urteko gazte bat hilda landa istripuan Funeseko bodega romana industrialean dagoen Elaborados Naturales de la Ribera enpresan. Langilea oso larri zauritu zen makina batean beso bat harrapatuta eta azkenean hil zen. Aurten 43 pertsona hil dira beren lanpostuetan Hego Euskal Herrian eta horietako 15 Nafarroan, eta azken honek lan istripuetan buru izaten jarraitzen du. Gaurko elkarretaratzea salatu nahi duguna, aste honetan bertan hildako berri bat egon dela, lan istripu batean, kasu honetan Funeseko herrian. Eta errealitatea da, gaur egun Nafarroan inoiz ez bezalako siniestralitate datuak izaten ari ditugula mahai gainean. Zehazki, 2024 urtean 15 langile hil dira Nafarroan beren lanpostuan, eta hori gertatzen ari da, enpresek ez dituztelako betetzen prebentzio legeak. Egoeran aurrean, gaurko elkarreteratzean, ELA sindikatuak 3 aldarrikapen nagusi egin nahi ditu. Lehenik eta behin, Nafarroak beregan hartzea lan ikuskaritzako konpetentzia, orain arte estatuko konpetentzia eta hori da lehendabiziko aldarrikapena. Bigarren aldarrikapena zuzendu nahi diogu Nafarroako gobernua eta gure exigentzia da baliabide gehiago jartzea enpresei betearazteko prebentzio legeak. Nafarroan, Europar Batasunean, baina oso ere ikuskatzaile gutxiago dauzkagu, eta horren ondorioa da egoten ari diren lan istripuak, eta azkenik ere, aste hauetan ikusten ari duguna Nafarroako aurrekontuak negoziatzen ari dituzten alderdi politikoak, eta alderdi politiko horiei zuzendu nahi diogu gure aldarrikapena, exigitzeko Nafarroan hartuko diren hurrengo aurrekontuetan neurri zehatzak egoteko ahalbidetzeko langileek lanera joaten garenean gure bizitza arriskuan ez jartzeko. Maria Angeles Patxi Larraintzar ikastetxeko garbitzailea da izatez, baina takataka bidez baliatzen da leku aldatzeko. 156ko desgaitasuna du, baina hala ere lanpostura bueltarazi dio gizarte segurantzak. Hori dela eta, Iruñeko ikastetxe honetako guraso elkarteak eta lab sindikatuak kontzentrazio antolatu zuten atzo, Maria Angelesi euren babesa erakusteko asmoz. Iruditzen zaigu justizia bat dela eta eskolako langile bat izan da, ezin du hemengo gure eskolako bere funtzioak egin ahal izan, eta horregatik elkartu gara Maria Angelesik elkartasuna helarazteko. Arazoa da, Maria Angeles dagoeneko ez lukeela gure eskola garbitzen ibili behar. Hain zuzen ere, Maria Angelesek eskorga bat, takataka bat behar duelako ibiltzeko. Eta beraz ezin duelako ikastetxe bat garbitzeak eskatzen duen lan fisikoa egin. Erakundeek beren esku dagoen guztia egin dezaten. Maria Angelesen egoera tamalgarria hau berehala buka dadin. Euskal Herriko Laborantza Ganberaren urteroko dirubiltze kanpaina martxan daia da. Atzo aurkeztu zuten antolatzaileek ekimena eta urriaren 14 eta azaroaren 22 bitarte izango da abian. Agrojangintza jendeak udar ezaten da etxaldetan berriz eta Zuaitzer leku baten emaitia. Denboran ala izan da eta azken hamarkadetan utzi da pusi bat eta Zuaitzen lekua. 35.000 Zuaitz aldatuak izan dira, 35 kilometro eta esi. Aniz gehiago bada egiteko,
baina garantzitsua dena da berriz hori abiatzea nonbait. Zuhaitzak landatzea untsa da, baina laborarietako da lan bat ere bai. Behar dira egiten ditu, adarrak erortzen dirarik bildu, moztu, bada ez da bakarrik landatzea. Bizidunak dira eta bizi horrekin segitu gara lanean ere bai. Gu behar ditugu zinez, diru laguntza horiek jendeak emanik edo enpresek emanik beharrezko ditugu gure horrika ekonomikoaren osatzeko. Eta entzatzen gira, kanpainen bidez erakustea ere bai zer egiten dugun ze lan mota eta interesa piztea. Giselle Pelikotek urtetan jasandako sexu erasoen inguruko makroepaiak aurrera doan bitartean, antzerako kasu berri baten inguruko auzia irten da argitara Frantzian. Oraingo honetan, erretiratutako zirujau baten ingurukoa, zeinak 3 hamarkadatan, adin txikiko ia 300 mutiletan eskato bortxatu izana leporatu dioten anestesia bidez lokartuta zituen bitartean. Atzo eman zituen aditzera Eusko Jaurlaritzak Euskadi Literatura Sariako lehen edizioko irabazleak, eta tartean emakumerik ez. Jon Gerediaga, Arkaitzkano eta David de las Herasek jasoko dute kultura aintzatespen hau aurtengoan. Hainbat titulu berri ditugu aste honetan plataformetan euskaraz ikuskatu ahal izateko. Tartean, Paul Urquijoren irati filma edota Menendez anaien istorioa kontatzen duen Monsters telesaila. Iepa, haue dira aste honetan euskaraz iritsi diren proposamenak. Gaurko bilbidea primeran plataforman hasiko dugu, izan ere irati pelikula txertatu dute bertan. Euskal naturari eta mitologiari idatzitako maitasun gutu zoragarria osatu du Paul Urquijok. Netflixera jauzi eginez, Ryan Murphy eta Netflix berriz elkartu dira eta oraingoan The Lyle and Eric Menendez Story estrenatu dute. Monster etiketapean gizartean eragina izan duten pertsona ilunak aztertuko dituzte eta kasu honetan Lyle eta Eric Menendez anaien kasu iluna aztertuko dute. 1989 urtean tiroz hil zituzten gurasoak. Netflixetik mugitu gabe Ranma erdi anime telesaila, Rumiko Takahashiren manga komikian oinarritutako anime telesail berria da remake. Eta azkenik Prime Video plataforman Blackberry pelikula euskaraz azpidatzia. Blackberry munduko lehen smartphonearen gorakada meteorikoaren eta erorketa katastrofikoaren istorioa aztertzen du. Gogoratu, euskarazko estreinaldi guztiak zerrenonikusi.eus webunean topatuko dituzuela. Punk rock estiloa murgilduko gaitu gaurkoan Koldo Otamendik musika zuzenean saioan. Izan ere, Garratz taldea Arrasatearrarekin aritu da solasean.
Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Garratz taldea ezagutuko dugu. Arrasatetik datorren boskotea da honakoa eta musikalki punk rock giroetan datoz. Aurretik musika ibilbidean bia duten musikariak batu bira egitasmo berri honetan. Besteak beste, Aggressive Combat, Dirty Brothers, The Potes, Zeker, Batek edo Antipanics bezalako taldeetan ibilitakoak dira musikariak, eta Garratzekin abentura berri bat jartzen dute martxan. Punk rocka da taldaren zutabe nagusia. Hori bai, badira zertzeladak eta badira bestelako erritmoak taldaren musikaera berezia egiten dutenak. Aurretik egindako bidean sakontzen dute, gitarra beroak, base ritmiko azkarrak eta kantu melodikoak, baina era berean bada disko honetan bestelako erritmorik. Esaterako reggaeak presentzia handia du disko honetan eta hainbat kantuetan erritmoak jetxi eta bestelako giroetan sakontzen du taldeak. Giro melodikoetara eramanez proposamena. Musika bidean bi disko argitaratu ditu taldeak. 2023 urtean hau ez da irratian entzuten izeneko disko txikia atea zuten. 4 kantuz osaturiko lan txikia. 2024 honetan iristen da taldearen iraupen luzeko lehen lana, Arnasa ez du hartzeraino. Bi diskoak taldearen entsegu lokalean grabatu dira, taldekideen eskutik, eta gero Katalunian nahaztu dira diskoak behar zuen indarra emanez. 2022 urte inguruan hasi zen taldea eratzen, eta lehen kantuak egin bezain pronto entsegu lokalean sartu eta grabaketa burutu zuten. Gero etorri zen bigarren diskoa, hau da, taldearen lehen disko luzea. Hau ere entsegu lokalean grabatua. Behin bi diskoak argitaratuta hasia taldea zuzeneko emanaldiak eskaintzen, eta urtebeteko epean 15 kontzertu inguru eskaini ditu bandak. Ez da kasualitatea Garratz bezalako talde bat Arrasaten sortu izana. Bertan dauden entsegu lokalak, bertan dagoen giroa, tabernak, gaztetxea eta bestelako guneak errestasunak ematen dute horrelako talde bat sortzea. Izan ere, Arrasate musikalki zerbaitegatik ezaguna bada, bertan egon den punk rock mugimenduagatik izan da. Komunitate bizi bat sortu da Arrasaten punk rock musikaren inguruan, eta ugari dira musika hil honetan ateratzen diren taldeak. 80. hamarkadatik izan dira taldeak, rip taldetik abiatuta, gaur egun egurra banatzen ari diren Garratz, Kontralde eta Rebel Noise bezalako taldeetara. Musikalki punk rocka lantzen du taldeak eta izan ere aipatu bezala gitarrak presentzia handia dute kantuetan. Bateria indartsu batek markatzen ditu kantuak, bajua berriz jolastia da eta makina marrazki egiten ditu. Gitarrak esan bezala beroak eta zuzenak, eta guzti honen gainetik ahotsak eta azpia ahotsak. Jokin da taldeko abeslaria, eta berak darama ahotsaren ardura nagusia. Hala ere, taldean badira beste 3 abeslari eta azpia ahotsak egiteaz gain, beraien ahotsak ere presentzia handia dute kantuetan. Urtebeteko bidean 15 kontzertu inguru eskaini ditu taldeak. Taberna txikietatik, gaztetxeetara eta elkarmugi bezalako jaialdi handietara ere. Bidean, Tropical Rios Fest jaialdian aritu dira Bartzelonan ere. Lehen disko luzeak autoekoizpen bidez ikusi du argia, eta banaketarako Tropical Rios Records diskotxaren babesa izan dute. Izan ere, taldearen diskoak Arrasateko tabernetan eta sarean eskuratu daitezke, taldearen Instagramean esaterako. Taldearen beste indargune bat zuzeneko emanaldiak dira. Garratz taldean musika pasioz bizi duten 5 musikari elkartu dira, eta taula gainean duten jarrera handia eta bizia da, eta horrek kantuak indartsuagoak egiten ditu. Diskoa kalea zuzeneko emanaldietan murgilduko da taldea. Aurrera begira badituzte zenbait hitzordu. Horietako bat azaroaren 9an Bilboko kafe antzokian Anjube taldearekin batera eskainiko duten emanaldi borobila. Bitartean hemen musika zuzenean telebista saioan ezagutzeko aukera izango zue Garratz taldea. Gaur, gabeko 10:00 aurrera, 11 telebistako pantailetan, bai eta nahieran internet sarean. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Ondo izan eta bihar arte.